Eta bera, hot zozo da. Ez ez ikusi? Oain badu zerbait. Nahikoa deu. Txalaparta festa, gazteguna, kulturaldia, dantza eguna, sagardeguna... Bukatzeztana. Beti kaka ematen. Eta bituan, haritz nahoakoa, reportajia egiten. Norbaitek irakurtze aldu ba. Ba ez dakit, baina... Ea ze jartzen duten. Angulak arma trafikoa eskutatzeko. Ze? Agina eskatu taldeak armak lortu ditu aletan gordeta. Igeldoko esperientzia ikusita gero, borroka armatu aldarrikatu dute usurbildik libratzeko. Ez da izango. Hola jartzeu? Hamaika ikusteko gaude. Egilea otea. Enuke nahi. Seguru holakoa jendeak irakurtzeko idazte ituztela. Ba, ez da kasoike orduan. Egu gurea. Bai, Bai, jendeak bai, bai. irakurtzen. Bai, Hola, eta aurreko asteko zeare bai, albistiare bai, aginako festetakoa. ikusten barra. Ni flipatik. Ze, festazioa jarri zuen. Bai, bai, bai. Etzan ez, Eta ez zen parranda.